Hauteskunde sindikalak 2019, lan legepeko irakasle eta hezitzaileak. Gure sektorea honako kategorietako langileok osatzen dugu. Hezkuntza laguntzako espezialistak, fisioterapeutak, zein hizkuntzako interpreteak, gizarte langileak eta lan terapeutak. Martxoaren 26an bozka emateko aukera izango dugu langileok, eta han ordezkaritza sindikala aukeratuko da datozen 4 urteetarako. Herrialde bakoitzeko hiriburuan mahai bat egongo da. Bilbon, Donostin eta Gasteizen. Martxoaren 26an ezin bazara joan bozka ematera, aldez aurretik posta bidez eman ahal izango duzu bozka. Jarri labeko liberatuekin harremanetan eta guk azalduko dizuegu zer egin behar duzun. Gure sektoreko langileek egindako greba, mobilizazio eta itxialdiak errentagarri bihurtzen jakin dugu akordio duinak sinatuz. Asteko jarduna zehaztu dugu hezkuntza laguntza espezialistetan, arreta zuzena murriztuz, bazkaltzeko ordu bat lortuz, garraioa desagertaraziz, premia bereziko ikasle guztiak jantokian trataera inklusiboa izanez. Akordioa geroztik 100 kontratazio gehiago egotea lortu dugu. Diplomatu kategoria duten langileek irakasle soldataren ekiparazioa izatea lortu dugu. 20.000 euroko gizarte fondoa sortaraztea lortu dugu akordioari esker. 2019an kolektiboan gauden kategoria guztien lep eskaintza egitea lortu dugu. Labek zure bidelagun izaten jarraitu nahi du eta borrokan segituko dugu helburu hauek lortu arte. Lan-hitzarmen berri bat. Eros ahalmena berreskuratu. Historikoki hezkuntza barruan zaintzari lotutako lana izan da gurea, enplegu feminizatua, balio sozial gutxiagokoa eta soldata baxuagoa izanik. Honek soldata arrakala areagotzen du. Honen kontra borrokatzen jarraituko dugu. Eskola komunitatean hezitzaileen aitortza. Erretirorako erreztasunak, errelebo kontratu duinak, adinagatik arreta zuzena gutxitzea izango da gure helburua. Martxoaren 26an, bozkatu LAB.